Kaixo guztioi, hurrengo abenduak 29 San Silvestre Solidarioa ospatuko da Plentzian, 11etan plazatxoan eta ordu 1etan hondartzan. Pixka bat azaltzeko Mikel Bengoetxea daukagu gaur gurekin. Hola a todos, el próximo 29 de diciembre se celebrará el San Silvestre Solidario en Plentzia, a las 11 en Plazatxoa y a la 1 en la playa. Para explicar un poco todo esto, hoy tenemos con nosotros a Mikel Bengoetxea. Kaixo Mikel. Kaixo, bueno. Bueno, lehen eta behin, zer da San Silvestre Solidarioa ezagutzen ez dutenentzako? Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko zuei, baita PTBren entzulei be bai. Zer da San Silvestre Solidarioa? Pues hori da, San Silvestre bat da. Gu urtero egiten dugu San Silvestre bat, Uretan. Gazteak, umeak, adinak ere bai, gurasoak ere bai, joaten gara uretara, normalean mozorrotuta. Eta zati bat, momentu bat, urtean bukatu baino lehen ondo pasatzeko eta agurtzeko. Eta orain dela 2 urte, bururatu zitzaigun, pues, zeo zer gehiago egitea eta hori zen, San Silvestre Solidarioa. Ze behar dugu? Ba, hau, olioa bilatu. Olioaren bilketa hasi gara eta beharrei emateko, olio bilatzen dugu. ¿Y quiénes participan en este San Silvestre Solidario? Participa todo el mundo y pues os agradecemos que nos deis esta oportunidad para invitar a todo el mundo, a todo el pueblo, a otros pueblos también. Cualquiera puede venir al agua con nosotros, bien sea en su piragua, tenemos piraguas o kayaks para gente que se anime, que venga. Lo único que tiene que traer es ganas de disfrutar, buen humor y muy importante, una botella de aceite, por lo menos una. Si quiere traer más, pues más. Eta zer egingo da, abenduak 29an? Bueno, pues hori, 11etan, plazatxoan egongo gara, eta hortik uretara, gaztelu ondotik, frontoitik, jaialaitik, irtengo gara uretara. Bueltatxo bat egingo dugu itsasadarrean, marearen arabera, eguraldiaren arabera be bai. Eta gero dutxatu eta arin-arin hondartzara, han dago gure klub, gure sede sozial, eta han, hamaiketako bat egiten dugu eta adibidez, pues, ama batek, empanada bat ekarriko du, beste batek brownie bat, gero pues, ni, patatak edo patata tortilla erosiko ditut, eta denon artean, zeo zer hartuko dugu, eta hor ere, uretan ez baduzu nahi joan, ba, etorri klubera olioarekin, eta pintxo bat hartu, eta gabonak, ospatuko dugu. Y bueno, has comentado lo del aceite, ¿y por qué y dónde se puede recoger este aceite? Eso es. Bueno, el aceite, no lo he dicho, es para Yangay. Yangay es nuestro banco de alimentos, el banco de alimentos de Gorliz, Plentzia y Lemoiz, no sé si me dejo algún municipio más. Nosotros recogemos el aceite tanto en el club por las tardes, cuando están entrenando los chavales, ahora en invierno van menos al agua y como están en el gimnasio, pues se puede dejar allí, ya hemos recibido algo. También se puede dejar aquí en el estanco Arraun, en el puerto, donde Íñigo y Raquel. También se puede dejar en Gorliz, en Catalina Ropa, donde va. Y también me pueden mandar a mí un WhatsApp y voy a recogerlo donde haga falta. El otro día he estado en Galdakao, en una empresa, en INSEC, que el año pasado ya nos dio, y nos han donado 10 botellas de aceite. Entonces, en cualquier sitio, yo voy donde haga falta. Está en las redes sociales el número, en el club, donde hay los carteles. Vale. Eta amaitzeko, ze mezu luzatu nahi diozu ikusleei, ba, San Silvestre Solidarioan edo parte hartzeko? Vale, pues bueno, mezua da betikoa, ez da. Gabonetan gaude eta besteei ere pentsatu behar dugu, eta nahiz eta Plentzia itxura ona dauka, eta pentsatzen dugu ondo bizi, oso bizi garela denok. Baina badago beharrak daude, eta jende hori behar dute olioa. Jangaik, asko eskertzen du ekintza hau. Pasa den urtean uste dut, ez dugu oroitzen ondo, baina uste dut 73 litro bildu genituen, eta aurtengo erronka da, pues, litro gehiago biltzea. Orduan hori da mezua. Hau bakarrik balio du 3 euro eta girasol euro bat. Eta guztion artean, pues, beste errekord bat egin behar dugu, eta urtero olio gehiago behar dugu. Bai, oso ondo. Ja. Ba, eskerrik asko Mikel, gurekin egoteagatik eta bueno, gogoratu hurrengo abenduak 29 San Silvestre Solidarioa ospatuko dela. Y bueno, eso, recordad que el próximo 29 de diciembre tendremos en Plentzia el San Silvestre Solidario. Eskerrik asko. Zuei.